bereziki atzea geratzen ari ote denez. Oraindik 4 segundo ditu Deustuarekiko eta hiruak horrez txandan luzatzen, ez? Donostiei 12 eta 10 eskatu du Ostolazak, Oriotarren trainerua. Hemen dira donostiarrak. ¡Va! ¡Acaba final! ¡Equipo! ¡Aitor! ¡Final desde ahí! ¡Va! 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 Zaiatu garen dira. Deustu ere hirugarren tokian ez delako urruti. Hondarribia bai orain beste 5 segundo galduta. Bigarren posturako leian orain donostiarrak eta bilbotarrak deustuarrak. Bello, más alto. ¡Atrás! Orio eusten goian. Eta hemen makurtuta. Vamos a por Donosti, chavales. Bilbotarren patroia. Arbi entzun duzuen bezua. Gosea dute. Eta nahi dute Donostiaren ontzia rapatzea. Baina momentuz, Donostiara bigarren tokian eusten ari dira. Eta Fermin Iraola gurekin, ez zuzen ere Donostiarren ordezkaria. Fermin, 11-12 segundo Oriok, gehitxo, alde handi egida hori. Bai, gaur bai. Askotan aurretik ibiltzea eta hoen azetik tokatzen zaigu. Laugarren kale hortatik behar bada gaur sufritzea tokatzen da edo auskalo, ez da? Ez dut uste, Kalen kontua ez da, ez dut uste, Egun txarra orduan. Bai. Eta denboraldia gainerakoan, espero zenuten bezala, geixiago nahi zenuten lehenengo txanda hortan, txanda nagusien egotea? Ibili gea bigarren da hirugarren da, uste genuen pixka gorozioen izango ginala, bueno. Horra, bakuitzak, zeak estropara bakuitzak betokin jartzeuta, ez da. Aurten espero zen jauzia ematea Donostiarrak, jauzia baino jauzitxoa izan da, eta bai, zerbait gora egin duzue, baina ez horren beste ere? Ez genuen uste horren beste gora joeko nintzen, danak reforzatzea eta, bueno, guk bizka jende berdiak arri deuta. Oda da biltza, bueno, bestiako baino uno beto. Datorren demoraldirako beste alegintxo bat orduan, ez da? Bai, pixkanaka jun berda, dana batea zin da egin. Gero hori horitzezea nian de beti azkarra horitzezea. Donostiako bandera buruan izango duzu baita? Bai, bueno, buria bakizu, fijo, bueno, zera, bakigun numerituko gehan, bueno, ingo de baldeuna eta. Itxura honen mamintzat, eskerri asko. Vale, sí. Horta Fermin Iraola, arraun munduan esperientzi ikaragarria duen gizona. Eta horre Orio estropadaren buruan. Donostiarrak 12 segundora, Deustu 17, Hondarribi 24 eta Ostolatzak Oriotarren patroiak gehiago eskatzen du. Sinistu, ekauen dio sinistu. Guazen! Ai! Oide karraunen zarate. Oide karrauneni. Ekipo, oi palazio bako. Leno bezalakoan nahi dit, Jota kanpoa. Guazen! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Ongi Ostolaza, ongi Oriotarrak horre. Hogeikoa eta hortxe. Zartzea nahi dute. Horrekara jarida begira, non da baliza. Bai, 36 paladan arraunean ongi eta pixka bat uste Ostolaz egiten ari da hori da, ez? Aurretik lasai ontzia dijoala lasaitu gabe eta oraindik badagola estropada eta beste txandare jokatzear dagola hor leian mantendu jende guztia erne, ez? 15 eta 27 denbora Oriotarrentzat lehen arkotek 15 eta 54 markatu du. Orain maniobra egiten Donostiarrak 13 segundo gehiago. Deustu 19 segundoko atzerapenarekin egindu azken ziaboga. Eta hor dira orain Hondarribiarrak 26-27. Maniobra ostean Oriok Donostiarrei 12 segundo. Honekin baburrak, honekin maka. Hemen da Hondarribia. Amalau! Borja Jorge ere mutilak animatzen ari da orain, baina urruti da Hondarribia. Maniobra ostean ziaboga egin eta gero Oriok Donostiarrari 13, Deusturi 20, Hondarribiri 27. Completamos atrás. Bat!
eta txandako postuak finkaturik dira baserri nahiko garbi orain, azken luze honetan. Azken luzeak geratzen da, aldeak handi xamarra dira, Oriok txanda irabaziko du, agian beste segundo bat obi atera eta urrena jote horrek ematen duen erronka horrekin eta poza horrekin, eta alderantzi boi Donostiarrak deustu hori 7 eta deustu Hondarrabiari beste 7-8, hortaz neko finkatuta eta horre segundo bat edo bi gora bera, baino postoak bere hortan amaituko ditu txanda hori. Mira, Oriotarrak 13 segundo orain Donostiarrei, errenta hori bai lehen bi luzetan lorturikoa da, hirugarren luzean Oriok Donostiarrari segundu bakarra sartu dio. Horregatik baserri zuk lehen ezandakoa, eskatzen ari zela, ostolaza, ontziak alduen guztia ematen jarraitzeko, hori da momentu horretan helburua. Nahi gabere aurretik olako abantaiakin ikustea, pixka bat jeisteko altzakia edo beldurra hori, eta lemazainan lan hori da, erne denak euki eta mantendu mutilu zilak amaier arte ez. Patxi Iribar gurekin Oriok ordezkaria, gaur lan bikoitzak Oriok, batetik Pedreñan Espainiako txapelketa, han bikain, eta Patxi hemen zer esanik ez, hemen ere nagusi zarete, zuen txandan eta estropada bikain egiten. Oso estropada hona egiten, oso guztua, baian, oso estropada gorra izan da esan du, baina, gure helburua salkatza zen, da salkatu diane, oso guztua da bere esan diate, eta hemen berriz, oso batzen zatikan mutil gaztiak, 20 urteko media daukaten mutil gaztiak eta txanda erzi irazten edia, eta oso guztua. Hau aztegia da, maila hau Orioren aztegia da, eta zuen bigarren trainerua onera da bilen bitartean, goiko traineruaren etorkizuna ederki bermatuta dago, jende berri eramango duzu, baina maila honean ibiltzeko. Bai. Horko bi azeten izen eman daude, baten jokatu du, Euskadiko txapelketa jokatu zuen, eta 19 urte dazkate, eta ointzako ilusio gara, ikustea 19 urte jogoikin azeteko trainerua sartzen diala, eta hango jendeak inibiltzea, eta oain oso guztua. Lanak amaitzen ari zarete, banderatxoaren itxaropena bai? Ez, gure helburu ez da hori. Esan den bezala, arroiko mutilek egitea, eta gehiago ez, claro, zeba eta kolorako ibili, hobea da, baina ez. Jarraitu lanean, eskerrik. Jaunaren hitzak, hor dator Orio, berriz ere errenta zabaltzen azken luze honetan Donostiarrari 16 segundora Donostiarrak, Deustu 21-era, Hondarribi 23-ra, eta hemen datoz. Haizea bitin bat gora, oladarik indartsuen 24-koa, 7 kilometroko abiadura bataz beste txanda honetan, aurrekoan 8koa izan da, eta badatoz poliki ontziak. Eta baita ere, eguraldi zoragarria dugunez jende mortoa, estropada ondartzatik jarraitzen, itxasotik ere bai, eta asko dira estropada eremuaren ertzetan bildutako ontzitxo, jate eta abarreko. Baita badirudi leku dela Oriok azken aldeotan egiten ari dena, Orion etxean egitako estropada lekeition eta algortan 5. egitea lortuzun, eta bere leia, bere helburu hori da txanda honetan, txanda irabaztea, eta gehien bate Donostiarrari aurre hartzea, 4-5 bat estropadetan aurre hartu diote orain arte jokatu dienetan, eta horrei dinamiko horrei edo leia horrei eutsi nahi diote Orioko bigarren talde honek, ez? Ongi dator hori orain, eta Donostiarra sufritzen ari dira, 19 segundoko atzerapena, Deustu 21-22-ra, Hondarribia 26-ra. Hemen da Orio azken txampa. Arkoteko 20 eta 56-koarekin irabazi du lehen txanda. Orantxe bukatu du Oriok 20 eta 35. Hori da Oriotarren denbora. Zalantzari gabe. Ona. Donostiarrak bigarren postuan eusten alduten bezala. Atzetik 3. egurrean Deustuko tomatera. Orantxe, Donostiarrak bigarren 20 segundora. Amaitu du Deustu. Segundo terdi azkenean Donostik Bilboko ontziari. Eta hementxe da Hondarribiaren bigarren ontzia. Azken txampan hauek ere, orain amaitu dute Hondarribiarrek.